Eguerdion eta urte berri on dizuela pilotazaleok Lizartzako aztin ondo pilotalekutik. Ados pilotaren binekako txapelketa nagusiak eta promozio mailako txapelketak gaur arte hartu dute atxeden joan den larun batetik, abenduaren 30etik eta urte berriarekin batera hemen da bueltan Ados pilota eta bere txapelketa nagusia. Gaurkoan jaialdiak 3 partida izango ditu, hautsa izango da 3. lehendabiziko biak bertako Lizartzako pilota eskolako umeek jokatu baitituzte, ederki jokatu gainera, eta jaialdiari amaiera emango dion partidan maila nagusiko txapelketan ariko dira. 6. jardunaldiari dagokion partidan maila nagusian Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala batetik eta Jere Iturriaga eta Oiana Orbegozo bertzetik. Irati Zabala aipatzekoa da bertakoxea dela, Lizartzarra bertakoa, eta horrek akaso herrian jokatze horrek akaso on edo kalte egin diezaioke urduritasuna kudeatzen den moduaren arabera. Goixa marretorri da gainera hemen 9:30 10 alderako hemen zen. Pilotalekuaren barlura ez eta sunik edo euririk sarretzedin beldurrez eta ez da sartu. Itoginak badira, baina mopa pasatzen ibili dira eta alde horretatik pilotariek ez dut uste eragozpen handiegirik izango dutenik. Berez lehengo astean sopuertan izan zena baino giro hobea dagoelako gaur. Euri tanta batzuk bai kanpoan, baina barne aldea bintzat. Idor ikusten dugu naiz eta behar bada ezetasun pixka bat izanen duen pilotalekuak. Zabaleta eta Zabala gorriz, Iturriaga eta Orbegozo urdinez esan bezala, baina partidan sartu baitzin. Sailkapena zertan den gogoratu behar dizuegu. Bi bikote hauek ditugu 2 punturekin sailkapenaren gorenean. Puntu banarekin dira gero Aldaregia eta Ruiz de Larramendi eta Ruiz de Infante eta Leire Galeano. Eta punturik pilatu gabe Barrokal eta Agirre eta Etxekolonea eta Mendiburu. Eta promozio mailan berriz Ibarrolak eta Bertizek eta Oskozek eta Sotilek puntu bana dute. Eta punturik gabe dira Aranburu eta Arrastia eta Nagore Galeano eta Alejandra Perez. Promozio mailako txapelketak gaur ez da mugituko. Maila nagusiko hau bai ordea, 2 punturekin ditugunez gero 22 tanto egitea lortzen duen bikotea izango dugu sailkapen buru partida hau bukatuta. 4 pilotarien datuak ematen hasia itzinetik, gaur dezadan, gaurko honetan esatari lanetan izango dugun pilotaria, Irantzu Etxebeste, gaur etxetik urrutixeago, baina hona ere iritsi zara eguerdion, Irantzu. Eguerdion unai, eguerdion pilotazale guzieri. Bai, gaur onaino ere iritsi gara, gustu handiz. Giro ederra dago, naiz eta kanpoan hotz pixkot iten duen, baina bueno, ikusten dugu frontoia ederki dagoela, pilotan jokatzeko. Pilotariak gogotxu bueltatu dira, beste egun hauek pasatuta. Eta bueno, ikusiko dugu ez, sailkapeneko buru diren bikote hauek norgehiago kauntan ze maila ematen duten. Maila ona, nango dutela ematen du. Eta aldere bertako Irati Zabala ez dutasunarengatik kezkatuta. Nahiko goizetorri delako frontoira dena ongi zegoen ziurtatzera. Bai, bere herrian jokatuta ez, berak ederki ezagutuko du frontoi hau, ederki ezagutuko du zein diren hemengo arazoak edo ez uria dela eta ze problema izaten aldiren, baina frontoia ederki dago eta pres gaude denak hemen partidu hasteko. Kanpotik behintzat ez zaio nabaritzen pilotalekuari inolako eragozpenik eta pentsatzen dugu jokoan ere halakorik ez dugula ikusiko. Irteera pixka bat ba omen du, koxkaren batean jota pilota arrotzen omen delako, baina hori pilotalekuaren ezaugarrietako bada besteirik gabe. Eta noski hartara egokitu eta moldatu beharko dira pilotariak, hori ez delako kanpoko arazoa. Pilotalekuaren beraren ezaugarria baizik. Eta hau esan da, tentsio izango dute pilotariek, gaurkoan irabaztea lortzen duenak, lidertza izango duelako bere esku. Bai, bi bikoteak ere bikain hasi dute txapelketa, lehenengo 2 partidoiek irabaziz eta bikote moduan sendotasuna erakutsiz ez. Nik uste 2 bikoteak ere ederki funtzionatu dutela aurreko partiduetan, eta guain hor gehiagoka hau dago ez, pixkot paretsu ibili diren horietan, beraien arteko lehia hori. Bi bikote hauek egin dituzten lanak aipatuko ditugu lehen da bizi, oraindik beroketariketak egiten dabiltzalako 4 pilotariak. Txapelketari hasiera
Iturriagak eta Orbegozok abenduaren 23an duela 2 aste eman zieten hasiera Iturriagak eta Orbegozok txapelketari zerainen, eta orduan 22 eta 20 hartu zituzten mendean Maili Barrokal eta Naroa Agirre, partida guztian zehar atzetik joan eta gero gainera, eta ostean Iturriagak eta Orbegozok beran jokatu zuten, atzo 8 eta bertan ere 22 eta 8 hartu zituzten mendean Etxekolonea eta Mendiburu, garaipen errazagoa lortuta, eta Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak euren aldetik, Etxebarrin hasi zuten txapelketa batetik, eta bertan 9 eta bertan 17an utzi zituzten Arrieta eta Mujika, eta hurrengo partida Bizkaiko lurretan jokatu zuten, abenduaren 28an Sopuertan, eta bertan 15 tanto egin utzi zituzten Maili Barrokal eta Naroa Agirre. Beraz, aipatu dizuegun moduan, bi bikoteak 2 punturekin iritsi dira gaurko partida honetara, 6. jardunaldiko partida izango da, sailkapenean dauden bikote guztiek jokatu dituzte 2 partida, eta gaurkoa izango dute 3. Eta gaurkoan 3. izango dute jokoan Iturriaga, Orbegozo eta Zabala bikoteek. Eta esan beharra dago, pilotariak atxeden hartzen bai, baina Eguberri inguru hauetan ez direla kantxetatik kanpo ibili, bestelako partidak eta jokatu ditu Goiuri Zabaletak behintzat. Elgoibarko San Anton festetako torneoan eren egun jokatu zuen Zabaletak, eta lauterdian 13 tantoan utzi zuen Oskoz, eta hilaren 19an izanen du Elgoibarko torneoaren finala. Beraz, ikusten da pilotariak, naiz eta ados pilotaren txapelketak atxeden hartu, ez direla jaia hartzeko moduan izan, pilotalekuan txapelketetan behintzat jarraitu baitute jokatzen. Bai, hori da, txapelketa erdian egonta ezin da geldialdi handirik egin, entrenatzen eta pilotalekutatik hurbil segitu dute gure pilotariek, eta bueno, hori beti partidurari begira prestakuntza horrekin segitu beharra dago, eta bueno, ikusiko dugu ze martxakin ateratzen diren. Horrek noski hon egiten du, pilotalekuan egon ezean posturak eta jarrerak galbaita daitezke, eta horiek ez galtzearren ez dator bat ere gaizki pilotalekura joan, entrenamendu saio koxkorren bat egin, eta posible bada, Goiurik aukera hori izan duen moduan. Kantxan Gerriko Galtzaxuria eta Gerrikoa jantzita partidaren bat jokatu, eta horixe egiteko aukera izan du Goiuri Zabaletak, besteak ez dute, besteak ez dira kantxan ibili, baina ea gaur zer nolako maila ematen duten. Gaur arte sailkapenaren buruan izan diren bi bikote hauek, badoaz pixkanaka partida nagusi hau jokatu behar duten lau pilotariak epailearenera jendaurreko aurkezpena egiteko asmotan. Epaile lanetan gaur Gipuzkoako Pilota Federazioko Mikel Arroyo izango da, eta pixkanaka hortxe dituzte Goiurik, Iratik eta Oianak eta epaileak berak. Zaleak partida hasi zain, atariko partidak zertxo bait luzatu dira, baina luzatu badira ere jendea sartu eta sartu aritu da orain gutxi arte, eta pilotalekua mukuru betea delarik zer nolako partida ikusten aldugun. Lau pilotariak eta Mikel Arroyo, Gipuzkoako Pilota Federazioko epailea, 4. kuadrora joan dira. Jendaurreko aurkezpena egin dute, bota du Leon Castilloa epaile jaunak, eta lehendabiziko sakea txapak Jera Iturriagari ematea erabaki du. Beraz, partidari hasiera emateko ardura, partida honen lehendabiziko pilotaka daiotzeko ardura Jera Iturriaga Leitzarrak izanen du. 14 urte ditu Goiuri Zabaletak, eta Leitzarra da Leizartzako alaba bertakoa denak 22 urte ditu. Irati Zabalak, Jera Iturriagak 36 urte, Leitzarra da, eta 18 urte ditu Jeraren atzelari den Oiana Orbegozo. Azpeitiarrak eguerdiko 12 ordularian, eta badoa Jera Iturriaga pilotari bote txikiak eraginez sakea ateratzera, balekoa baldin bada behintzat. Pumpa eragin eta ateratu dela biziko sakea, bosteter dira, baztertutako sakea, arazorik gabe ekarri du Irati Zabalak. Irutarditik Iratik luze, arrotu eta pilota berriz ere gibelean jarri, eta pilota horrek ez zuen misterio handirik, eta ez du berdean jartzerik izan
Oiana Orbegozok, erdi-erdiko pilota zen eta pilota erraza galdu du, azpeitiarrak. Bai, bueno, eskuan ez du ongi sartu, eta horre txapapera joan zaion, ikuste dut pixko bat gorputza berotzeko hastia behar dutela lehenengo tantu hauetan, izerdia pixko bat lertu eta partidan ongi sartzeko, baina bueno, hasiera hontan Irati ere ederki ikusi dute pilotaka da onak emanez, eta bueno, nola segitzen dugu. Irati gainera beste inor baino beto ezagutuko ditu bertako pilotalekuaren alde onak eta alde txarrak, eta alde horretatik mesede izanen du, hemen jokatu baita gaur baino lehenago Usu, eta horrek noski on egiten dio, on egingo dio pilotariari presioaren kudeaketan eta urduritasunaren kudeaketan ez dakit nola moldatuko den, baina tira. Hau bigarren urtea du, txapelketa honek hemen partida hartuko duena, eta bietan ala bietan izan da Irati, eta okerrezpan aiziaz ere garaipena lortuta joan zen etxera, maila polita eman da gainera, eta ea urten zer nolako maila ematea lortzen duen. Pilota jaitsi egin du bien tartera Jera Iturriagak, eta pilotak hori erantzunik gabe geratu da, nahiz eta Iratik gerria makurtu pilota jasotzeko ahalegina eginez. Bana markagailuan Jera Iturriagak atera du sakea, baztertua baina jaso Irati Zabalak, Iturriagak zabaldu, Goiurik bildu, iruter dira, Gaizto bildu gainera, Oianak ekarri, Irutik atzera Zabaletak aurrerantz etorri da, Orbegozo pilota atzerantz bideratzeko, Lautik luze-luze, Zabalak, Lautik ere luze, Orbegozok, Zabalari etzaio eskuan behar bezala pilota hori sartu, Iturriagak atzera, 5 denetik eraman Zabalak, autuera eman nahian pilotari, irekitzen saiatu da, Iturriaga, moztu Zabaletak, Orbegozok Zabalera, eta Goiurik atzera, Txostegin, pilota atzera, baina jaso, Orbegozok, indartxu jaitsi, Zabaletak, Iturriagak altxa, Zabaletak atzera, gerri-gerrian jotako pilota indarrean, Orbegozok eraman, txokoan Arroxamar Goiurik iritsi eginda, Oiana Orbegozo, eta nik uste hor eramatearekin bakarrik ez dela konformatu, beste zer edo zer egitera joan denaren irudipena eman baitit, hor dejada edo txoko inguru horretan niakoa egina izan baitu, baina txapazpira joan zaionez, tantoa gorrien alde 2-1. Bai, tanto ederra jokatu dute ez, ederki mugitu du pilota Goiurik, eta bueno, Oiana ederki gaitu da defensan, horre txokora ederki joan da pilotari eramatera, baina bueno, azken momentuan ez da iritsi, oraingoz ederki sartu dira 4 pilotariak partiduan. Eta tanto luzea izan da, eta halako tantoek on egiten dute partidan sartzeko eta gorputza berotzen joateko, nahiko berotuak ziren aldez aurretik Goiuri eta Irati bederen beroketa lanetan izerdia atera baitute, baina halere ongi berotuak ez baziren, hasierako tanto luze horiekin sartuak izanen dira partidan jada. Goiuri jaisten abila bada, Jera ere ez da atzean geratzen, eta ederki moztu du oraingoan pilota, bigarrenez, eta bigarren tantoa lortu dute. Urdinek eta biak alabiak, Jerak moztuta erabaki ditu. Bi aurrelariak joko alaien aurreko kuadro horietan, gaurkoan tanto sorta eder bat bukatuta joanen dira leitzara. Bai, ikusten da frontoi hontan abiadura emanez pilotari mina egiten dela, ez? Hor lurretik bizi ateratzen da, eta hor ezker paretarea bilatzen ari dire, hortik heldu dire tantuak, eta bueno, defentsa lanerako gaur pixko bat zailago izanen dute. Iturriagak sake, hau ere ezker paretarantz bideratu nahi izan duena, goi-goiko losar arte erantzun. Zabalak, Goiurik atzera, Lauterditik, Oianak luze-luze, Goiurik ezin sartu, Iratik herria sartu, eta bien tartera jo, labur geratu zaio Oianari, baina altxa, beste dejada bat txokoan, Goiuri Zabaletak oso urrundi botatakoa, baina ezin hobeki, lagatako pilota izan da hori, txoko inguru horretan, eta biterditik egina izan bada ere, doitasun handiz eginiko jokaldia izan da, 3-2. Bai, dejada ezin hobea bota du, eta gainera hor koska harrapatu du, oso zaila hierantzat defenditzeko hori, badakigu defensa handia duela hierak,
Baina, bueno, ederki botatakoa izan da Goiuriren dejada. 3-2 markagailuan Goiuri Zabaletak luze atera du sakera. Sakeaz, 6-terditik eraman Orbegozok. Beste dejada bat txokoan Goiurik, jera iritsi eginda eta pilota irekitzen saiatu. Atzera oraingoan Oian Orbegozok, Zabala. Zabal aldetik bildu Irati Zabalak. 3 terdian Bozek, oskenaren bat jo du eta pilota gorantz egin badu ere. Altxa, Orbegozok, Iturriagak atzera. Zabala, 3 terditik, luze. Esoa luza egin da, 4 denera. Orbegozok ere, era berean luze erantzun dio pilotari. Zabalak bildu, jera sartuko da jokoan. 2 terditik atzera, 4 terditik Zabala. Kantxa erdira, jeraren zadaukerako pilota izan daiteke. Luze moztu txokoan, Barrena gaizki jo du hor. Irati Zabalak eta goiko koltsoia zaratago joan zaio. Ez da beraz, zenbatzako moduko pilotak da izan. Nik uste hor esku horpoarekin jo duela eta pilota eskuan behar bezala sartu betzaionez. Kontrolik gabe joan dela goiko koltsoitik ora. Bai, hori eskuan pixko kateatu zaio pilota hori eta horrek eragin du gora botatzea, baina bueno, ikusten dugu indartsu da bilela. Eta bueno, nola segitzen duen. Beste berdinketa bat markagailuan, banakoaren eta binakoaren ondoren hause da. Markagailuak islatzen duen 3. berdinketa, Irunako hause. Tanto honekin puskatuko dena. 5 terdira bizi ezkerparetarantz bilduta. Oian Orbegozok Irati Zabalak ezinek arriseitik zaila zen. Eta pilota hori erantzunik gabe geratu da. Bai, badirudi hortik piso handi hartzen duela pilotak, ez? Lurretik bizi ateratzen da, eta bueno, horre hankak indartsu izan behar dituzte pilotak berriz frontisera eramateko. Baina, bueno, ikusten dut horre ezkerrez ederki moldatu dela orain arte, eta, bueno, urrengotan eramatia lortzen duen. Pilota hau jasotzeko txarra zen eta horrexegatik geratuko zen. Hain segur erantzunik gabe, sake hau ere agiz geiztoa, baina jaso bere burua lurrera botata. Jerak txokoan Barrena luze jokatuta min egin nahi. Goiurik altxa eta Oianak luze pilota jarri. Zabalak lautik, 4 terdira. 4 terditik eraman Orbegozok, Zabaletak atzera. 4 terditik Laura. Orbegozok ez du behar bezala pilota jo Iratik. Goiurik atzera, luze, airez. Orbegozok gainean da pilota. Zabaletik Zabalera luze, Goiurik bere burua lurrera botata jaso. Iturriagak, Zabalak atzera, irriste egin du hor Orbegozok eta preso geratu da. 2 kuadro inguru horretan, airez. Eraman, Iturriagak, Pipareta Goiurik, moztu. Iturriagak eta dejadarekin ezin hobetu asmatu du, txokotik txokora. Ñakoa egiten Goiuri Zabaletak eta nik uste Ñakoa botatzen hasi bezain pronto igarri diola intentzioa Jera Iturriagak, baina pilota hori jasotzeko berantegi zen, Irantzu, Launa. Bai, gorriek bikain egin dute erasoa, urdinak ere ikusi ditugu primeran defentsan, lan handiak zituzten. Horri erak aukera izan du bukatzeko, harrapatu duen horta, baina Ñakoa sobera altua bota du, horre Goiuriri ederki utzi eskura eta ezin hobe bukatu du. Sake oso gaiztoa Goiurik indarrean bideratua. Orbegozok jaso berriz ere indarrean. Goiurik, Zabalak eskatu eta Zabalandetik 4 terdira atzeratu koskaren bat jo du. Baina ekarri, Orbegozok, Zabaletak berriz ere atzera. 3 terditik, Jerak ere luze jarri nahi. Keinu, Goiurik. Eta Iratik atzeratu du, baina gehiagitxo. 5 eta 4 urdinak aurretik, Keinu hona zen. Pilotaka da ona jo du, baina sobera loretua izan da. Bai, kasu honetan gora joan zaio, baina pilotaka ederrak ematen ari da Irati. Bueno, segitu imardu hortan, altura ederki ematen badaki eta ezkerparetan sartuzkero horre erasorako aukera izanen dute. Bibikoteak ere lan hori egingo dute, saiatuko ezkerpareta hori bilatzen eta gero aurrean bai Jera, bai Goiurik erasoko lan hori egin. Sake hau laburragoa, Jerak. Goiurik eraman, 3 terditik atzera. Orbegozok, 5 terditik Zabalak. Altxa ezkerrez. Txokoan jarri.
Iturriagak eta gero zabaltzen saiatu den hartan txapara joan zaio pilota Goiuriri 6-4. Bai, jokaldi ederra zen Goiurirena, ez? Defentsatikan erasora pasatu nahi izan du, zabalera bota, zorre zuloa baitzegoen, txapara joan zaio, baina, bueno, jokaldi bikaina saiatu da egiten. Eta eskua altxa du Goiurik, jokaldia bota orduko, eta nik uste jada jokaldia botatzen hasi denerako ikusi duela zer nolako norabide hartu behar zuen pilota horrek, ez baita txapa gainer iritsi, txapan geratu baita. Beste tanto bat jokoan, markagailuak 6-4 erakusten zigun, baina Orbego zokatzean ezker paretaren bazterrari itxatxi eta bideratu du pilota, eta Irati Zabalak ezkerrez ezin izan du pilota altxa, 4-7 eta etxeden setera etorri dira Goiuri eta Irati, urdinen bolada onari amaiera jarri asmotan. Bai, azken tantotan Oiana asmatzen ari da, ez? Pixkot ezker pareta hortan pilota sartzen. Eta, bueno, errandugun bezala hau erasoko frontoia da, hortan iera osoa bila da. Eta ustut, joku hortan sartuzkero, irabazteko haunitzu dutela, ez? Bikote gorriak bikain egin dute, pixko bat bolada hau gelditzea, pixko tarnasgune bat hartu, eta ia berriz ideiak garbitu eta berriro frontoira ateitzia. Urdinen helburua behar bada Goiuri desaktibazioa izango da, jokoan ahalik eta gutxien sardadin eta gorriena behar bada pilota aurrean ez uztea, Gerari aukerarik ez emateko, bi aurrelariak oso trebeak baitira aurreko kuadroetan jokaldiak egiten eta tantoak ahalik eta azkarren amaitzen, eta tanto hasieratik ongi abiatzen ere badakite nola Jerak ala Goiurik, eta sakearekin min handia egiten dutenez, sakeari ere etekina ateratzen ahaleginduko dira. Leitzarbiak aurreko kuadroetan markagailuak 7-4 erakusten duela, atera du sakea Iturriagak, Zabalak jaso, luze Iturriagak, Goiurik altxa, Irutik Zabalera indarrean, Orbego zokia kontrakantxatik bildu, Zabaletak, Iturriagak atzera, 4 denetik Zabalak eraman, Iturriagak moztu, makurtu eta jaso Zabalak, Zabalera dejada, iritsi egin dago Goiuri eta beste jokaldi batekin erantzun dio. Aurreko jokaldi horri oraingoan atzera, bostetik Oianak ezin eraman. Pilota hori atzerak etorri behar izan du eta pilota begien bistatik urrun duzunean edo pilotari segika etorri behar duzunean altxatzera, lanak nekezagoak izaten dira eta hau biltzerik ez du izan azpeitiarrak. Bai, hori da zaila zen eramateko, ez? Hankak bizi-bizi atzera etorri da ederki eta esku ongi sartu du, baina ez du lortu pilota hori frontisean paratzea. Hala ere ikusten da Goiuriri hor lehenengo kuadroietan pilotarik ez ustea gako izanen dela, ederki bukatzen ditu, bai antzinean, bai atzera bizi mugituz. Orduan ikusiko dugu urdinek pixka bat Goiuri hor kuadroietan esartzea lortzen duten. Bortz eta 7 markagailuan beste 15 bat jokoan, Jera sartuko da. Pilota atzerantz bideratzeko barruan da, kontrakantxatik bildu. Zabalak, Jerak moztu, Arroxa marratera da pilota txapatik gertuko koxaren bat jota. Zabalak atzera, luze, zean jarri eta baztertu gainera. Orbego zokaltxa. Zabaletak atzera indarrean, 6-4 denetik iritsi egin da pilota hori frontisera, Goiurik zabaldu, ezker paretarantz bildu. Iturriagak aukerako oraingoan Leitzar veteranoarentzat, ez du mozten asmatu. Goiurik aurrealdean utzi du pilota, Irutik Zabalera naita, Orbegozok eta hor korrika joan behar izan du pilota jasotzera Zabaletak, baina ezin izan du jaso, bere burua lurrera bota badu ere, 8 eta 5 eta pilota jaso ez izanagatik, amorratuta ikusi dugu hor lurraren kontra eskuarekin kolpea jota Zabaleta, zaila zen jasotzeko eta ez du ezer egiterik izan pilota berriz ere frontisean paratzeko. 8 eta 5, sakera dator berriz ere, Jera Iturriaga.
Erdi-erdiko sakea, ezker paretarantz gerturatu nahi izan duena, 5 eta 4 denetik. Ez da, sake horren arrapostua, txaparen gainera iritsi, 9 eta 5, eta Zulotxoa hartzen hasi dira. Gera eta Oiana, Irantzu. Bai, jokoan ez dago olako diferentziarik, ez? Aurreko tantuan ere Goiurik ederki mugitu du pilota, ia dominatzen ari ziren, baina bueno, Oianak maixuki bukatu du tantu hori. Eta bueno, berdintasuna ikusten da kantxan, ez? Edo zeinen alde erortzen adiela tantuak, baina bueno, oraingoz urdinek lortu dute arrakala hori sortzia. Sake hau Goiurik atera duenaren antzera laburragoa izan da, eta Jerak sartu behar izan du eramateko, tantoak jokoan jarraitzen du. Goiuri lauterditik pilota atzerantz bideratzen. Lauterditik Laura, Orbegozok, Zabalak ere bai. Iturriagak atzera. Zabaletak pilota luze jarri. Orbegozok luzera bini nahi pilota, naita jaitsi Zabalak, bere burua lurrera botata. Kantxar dira bideratuta jokoa, pilota altxaierak, Goiurik indarrean moztu, keinu ona Leitzarrarena, propio jaitsi, Zabalak aurkariei min egiteko, Zabaletak, eraman Jerak, txokoan Goiurik, jaso, eta gainera bota berari, eta Goiuriri gainera bota Oianak, oraingoan atzera, badu karga pilota horrek, altxa, Zabalak txokoan dejada, oso ona, Jerarena, eta eskua sartu badu ere, ezin jaso Goiuri Zabaletak, zeinen ederki bota duen dejada, Jera Iturriagak, 10 eta 5. Bai, eta azpimarratzeko da lehenbiziko egin duen defentsa lana, ez? Karaharrizko pilotak eraman ditu, eta segi horretan, azkenean lortu du bere aukera, eta maixuki bukatu du, dejada elegantia bota du Jerak. Eta bueno, ikusten da hortzen ez, batzuetan defentsa on batek ere ematizula aukera tantua lortzeko, eta gorriek ari dira ederki erasoan, baina bueno, ja pixko bat fintzen duten bukaera hori. 10 eta 5, eta ikusten da defentsa lana dela. Ondoren saria ematen diena urdinei, askotan defentsa lanedan ari behar izango baitute, sake gaiztoa zen hau, Irati Zabalak bueltatzeko aukerarik izan ez duena, 11 eta 5, eta jada heldu dira lanerdietara. Leitzarra eta Azpeitiarra. Bai, pixkanaka urdinak badoaz aurrera, eta gainera ikustitut sendo, ez? Bakotxa bere lana argi du, zain egin behar duen, eta sendotasun horrek konfiantza handia ematen die. Eta gorriak pixkot ikusiz urdinak badoaztela, igual urdurintasun puntu bat agertzen da. Bueno, ja partiduan pixko bat zuzentxego arituz eta xokoak bilatuz, lortzen dituzten tantoiek beraien alderako ere. Horretarako Goiuri sartu beharko litzateke. Erasoan min eginez, saiatzen ari da, baina ez zaizki aurkariak zulo gehiegi zabaltzen uzten ari, eta horrek beti zailtzen du erasora pasa behar duenaren jarduna. Ea nolako bigarren erdia izaten dugun, 11 eta 5 markagailuan, eta beste tanto bat jokoan Jaun Andreok. Zabaletak, ezker paretatik Zabalerantz bideratu jokoa, bere burua lurrera botata jaso. Iturriagak, atzera bizi, Zabaletak, altxa, Orbegozok berriz ere atzera. Aurre aldetik, airez, eraman, Orbegozok berriz ere atzera, bolea erabili beharko du. Bigarren ez segidan, Orbegozok pilota jasotzeko, bizi moztu, iruterditik. Berdean jarri, Orbegozok, luze, pilota erabili du, Zabalak, Orbegozok bildu, Iturriagak atzera orain, aire sartu dago Goiuri, gantxo ona, jaso Jerak, lehen da bizikoan, dejada txokoan, bertan da Oiana, iritsi eta joko atzera bideratu, airez, defentsa lanerako Zabalak, atzera berriz ere, Orbegozok, boleaz Goiuri, moztu, Orbegozok, ezkerrez, altxa, Zabalak, Iturriagak aukerakoa. Ormabikoa, etzaio nahi bezalatera, eta Zabalean geratua zen zuloa. Ederki probesten saiatu bada ere, txaparen gainean egin du pumpa pilotakada horrek, eta Jerak eta epaileak segituan ikusi dute hori. 12 eta 5, ona zen aukera, baina milimetro gutxi batzuk lentxeago behartzuen boteak, tanto izan zedin. Bai, eta berriz ere ikusi dugu ez tantu bat
Gorriak erabat erasoan, Goiurik modu guztitako jokaldiak egin ditu, politak, elegante sartu ditunak, baina hierak defentsa handi bat erakutsi du berriz ere ez. Azken momentura arte peleatzen ditu pilota guztiak, Oianak ere ederki eraman ditu denak bueltan, eta Gorriak segitute bilatzen, baina azkenean Goiuri saiatu da, tantu hori sartzen, baina kanpora atera zaio. Hortan segitu behar dute saiatzen pilota mugitzen, baina findu beharko dute pixka bat gehiago, ikusten da urdinak ederki ari direla defentsan. Defentsa lanaren ondorioz esan genezake jera horma bat izaten ari dela eta horma bat izan ohi dela partidetan defentsa sendoa baitauka, eta defentsa hori pitzatzea edo zulatzea oso zaila izaten da aurkarientzat, eta gaur eginalak askotan ari dira egiten eta aginte makila eurek izaten dute tantoaren une askotan, baina azkenean tantoa bukatu behar den hartan edo kanpora joaten zaizkie edo ez dute asmatzen tantoa bukatzen, askotan eromen egoera batean sartzen direlako eta urdinak sartzen direlako berriz ere partidan erasotik, defentsatik erasora pasata. Eta tantoa lortuta noski, 12-5, altxa dira. Lau pilotariak atxeden setetik eta badator berriz ere Leitzar veteranoa Jera Iturriaga sake ateratzera. Bote txikiak eraginez, pilotalekuan zehar, Leitzarra abiatu da korrikaldian, pilotari pumpa eragin eta atera du sakea. Ezkerparetan antzbildu nahi, atera egin zaio pilota, iratiri eta jaso. Ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori Iturriagak. Oiurik ez du aprobetxatu, Jerak utzi dion zuloa. Iturriagak aukerako orain 3-4 Arroxamar, jaitsi, Oiurik atzera, Orbegozok irutarditik luze-luze gerria sartuta lauterdiraino. Zabalak ekarri, Orbegozok kantxaren erdialdera jokoa bideratu. Zabaletak altxa, baina ez da gustora geratu golpaketarekin. Hor inkesa bat egin baitu, Zabaletak propio jaitsi, Jerak, Oiurik altxa. 3-4 berriz ere jaitsi, Iturriagak, Zabaletak altxa, 3-4 bildu, Orbegozok, eskumaz, Iturriagak atzera, ezkerparetan antzbildu, baina 4 ederki atzera du pilota hori, ezkerparetatik, Zabalak txokoan deja da eta koska jota, txoste egin dio pilota Goiuri eta hori ez zinezkoa zen berriz ere, frontisean paratzea, 13-5, zuloa ikusi orduko ederki probesten ari da Jera. Bai, eta horrentxe ikusi dugu urdinen sendotasuna ez, Oianak ederki eman ditu pilotaka da korratzean, eta Jerak aukera izan duenean dejada elegante horrekin bukatu du, orain ikusi du konfiantzaz beteak, eta Gorriak ere oso ongi ari dira, baina bada hor zertxo bait mugitu beharra dinamika hau pixko bat aldatzeko. Berako eta zeraingo partidetan ere lotxagabe aritu zen Jera Iturriaga, aukera zuen guztietan sartuz eta tanto sorta eder bat lortuz eta gaur ere zenbaki honak zen ari da, behar bada ez berak nahi beste, baina sendotasun hori erakusten ari dira kantxan eta sendotasun horrek emango die behar bada txapelketa honen 3. puntua Jerari eta Oianari 14-5 markagailuan sakea eraman gabe utzi baitu bertako alabak Irati Zabalak eta badator berriz ere Iturriaga sakera, luze jarri ezkerpareta bilatu nahi baina ezin aurkitu Iturriagak, Zabalak bueltatu eta gero Orbegozok atzeratu 5-4 altxa Zabalak, Iturriagak atzera lauterditik esfero baino laburxiago geratu zaiola esango nuke Zabalari, luze Jerak, aire sartu da Zabaladera jokoa bideratzeko Goiuri, txokoa libre zuen, Oianak jaso egin du alata guztiz ere, berriz ere atzera Goiurik eta bere burua lurrera botata sotamanoz jasotzerik ez du izan, Oiana Orbegozok hor pilotak karga hartu du eta azken unean eskuz aldatu behar izan duenez lanak zailagoak zituen eta jasotzerik ez. Oiana Orbegozok 6-14. Bai, Goiurik hor pilotakada biziagoak eman ditu ez, lehenengo gantxori ederki zabaleratu du, Jerak defentsan lanian eraman du, baina gero hurrengo pilotakadak ere oso biziak izan dira, eta nik uste hortikan gehiago funtzionatzen aldiola, dejadak eta bota baino,
eta ia eskutik bizi atera eta tanto gehiago lortzen dituzten. 14 markagailuan, 6 eta 14 hobesan da markagailuan, tantoa gorriek egina izan da eta badator berriz ere sakera. Goiuri Zabaleta ezker paretaren bazterrari itxatxi eta jarri, eta Oianak ezin bueltatu, 7 eta 14. Aipatu dugu sakez oso abiak direla bi aurrelariak, bi herrikideak, eta gaurkoan horixe ikusten ari gara. Jerak sakez bi egin ditu eta hauxe izan du lehendabizikoa Goiurik. Modu hartan egina, sakez egina. Markagailuak 7 eta 14 emaitza erakusten du, beste sake bat. Ezker paretari itxatxita zijoana eta karga zeramana Oianak itzultzerik izan ez duena. 7 eta 14kotik 8 eta 14kora pasa gara eta azken bitanto hauek Goiurik sakez eginak izan dira eta berdin du. Jera sakez egindakoetan bi aurrelariak beraz bina eginda ditugu sakez. Eta beste gitxabatzeko tantoak ere amaituak dira, nola bata ala bestea. Beste tanto bat jokoan, espero baino laburrago geratu zaio pilota hori Oianari. Goiurik atzera, Oianak eskumaz, gero txokoan arroxa marrutzi du pilota hori. Goiurik ez inortik kendu, Orbegozok, Bipareta, Iturriagak, baina bigarren pumpa egin ostean jaso du hori Irati Zabalak eta Biparetaren bidez. Ederki ikusi du zuloa, eta naiz eta Laguna preso eduki aurreko kuadro horietan, bikain bota du Bipareta. Jerak. Bai, oso ongi ikusi gu horrez, bi bikotiak ere elkarrekin solastuz, defentsarako pres denak lurretik ikusi dugu. Eta, bueno, lan ona indutez goaingoan urdinek elkar ongi ulertuz eta tanto hori bukatuz. 15 eta 8 markagailuan aldetxoa hartu dute berriz ere, sakearekin batera. Urdinek luze jarri pilota. Irutardiran Iturriagak, Zabalak altxa, Jerak atzera, Goiurik atzera etorri, eta pilota gibeleratu. Orbegoz hori ez zaio eskuan behar bezala sartu egin duen keinuaren gatik. Goiurik luzera bigiatzean, Orbegozok eraman, eta ezker paretarantz bildu nahi izan du hor. Jerak arroxa marjaitxi, ezkerrez ireki. Altuera eman ez pilotari Goiurik, eta hor bildu duen hartan txost egin dio pilotak Leitzar gazteari, eta pilotak adaio badu ere txapan geratu da. Goiurirena oso gutxigatik izan da txapan, baina pixka bat gorago behar zuen horrek. Baleko izan zedin, kontatzeko moduko izan zedin, 16 eta 8. Bai, ederki kokatu da hor Goiuri pilotara, nik uste saiatu dela hor bukatzen. Igual defentsako zen gehiago pilota hori. Eta, bueno, ia aukeratzen alduen oiek pixkoto beki, ez? Defentsa bat egin eta gero hurrengo batean eraso egin alizateko. Beste sake bat Jera Iturriak, erdi-erdikoa. Ez zuen hain laburra espero Irati Zabalak, pilotara iritsi da. Luze jarri oraingoan Lizartzarrak, lauter dira. Azpeitiarrak ere, luze erantzun. Goiurik bien tartera moztu, iruterditik atzera. Orbegozok, Zabalak ere luze, Jera sarretzedin, Goiurik arroxko moztu, txokoan dejada ona. Iturriagak, Goiurik oraingoan aukera, txokoan dejada, txoste egin dio Jerari eta odolkiak ordainetan eman dizki oraingoan. Zabaletak Iturriagari, lehen atera ez zaionaren gatik orain lortu du tantoa. Txokoan dejada hori ongi egina eta lehengoa ez bezala hau bai txapa gainean izan da eta tantoa lortu dute, 9 eta 16. Bai, hor Jera pixkoten gainatu du, ez? Zabalerako bidi atzekin bi paretak egingo zuen edo Zabalerako bidi hartu du eta txokoan elegante utzi du eta horrek eragin du Jera ez iristea, beraz maixuki ongi aukeratu du Goiurik tantua nora bota. 9 eta 16 markagailuan badator berriz ere txapelketa honetako pilotaririk gazten asakera. Ezin zezaken hor, bazterrari txatxiago jarri, 10 eta 16 sake hori erantzunik gabe geratu da bueltan, 10garrena gorrientzat iritsi dira bi zenbakietara, eta oraingoan gorriak beste gisa batez ikusten dira kantxan, konfiantza
handiagoarekin eta partidan sartuago beste sake pozoitxu bat. Orbegozok jaso, zabalean Goiurik ederki. Bukatutako tantoa izan dau ere, eta tanto bi hauet zuzenean bat abestearen erreskan Goiurik egin eta gero 11garrenera iritsi dira. Bi gorriak. Bai, Goiurik ikusten dut hor partidan sartuago, pilota biziago darabil eta ausartuz ez, berak dakizkien jokaldi guzti horiek eginez, saketik hasita ederki baztertzen ari da, eta bueno, nik uste dut bizitasun horrek tantuak ere ematen ari dizkiela gorriei. Sake hau laburrago, erantzuna doidoi izan da balekoa eta biparetan zuloa zabaldua zion Oianak, erantzuna ez baita bat ere parte honekoa izan, ez zuelako sake hori espero seguru asko. Azpeitiko pilotariak eta biparetarekin ederki aprobetxatu du aurkariek utzi dieten zuloa. Aurkariek utzi dioten zuloa 12 eta 16. Biparetaz bukatu duen lehendabiziko tantoa izan da Goiuriren 12garrena, Goiuriren eta Iratiren 12garrena. Eta beste 15 bat jokoan. Orbegozok zabalera. Pilota eskuan behar bezala sartu eta gero, behar bezala sartu ezin da ibili eta gero. Atzera Iturriagak, lauterditik. Altxa. Irati Zabalak. Jaitxe Iturriagak eta ez zin Altxa. Goiuri Zabaletak 17 eta 12. Eten dute, gorrien erreakzioa. Jerak eta Oianak. Bai, eta klabea da pixka tanto hau ez, gorriak hor konfiantzaz betetzen ari ziren, pilota bizi mugitzen eta hierak pixkoa dinamika hori eusteko aurrapatu du ez, hasierako tantutan egin duten mozketa hori ez, ezker pareta hori bilatuz eta lurretik bizia deitzen denez pilota, nik uste dut toki txarra dela defentsa lanerako hori, eta bueno, urdinentzat ere arnasgune batez berriz haien dinamikara bueltatzeko. Aipatu dugu beste gisa bat ez ikusten ari ginela bi gorrien jokoa eta konfiantzaldetik ere asko zauspotuago ziren. Ea orain urdinak tantoa eginda. Ze bikoteren aldeko norabide hartzen duen partidak 17 eta 12 markagailuan eta ikusiko duzuen eran beste 15 bat jokoan. Elkarri traba egin diete hor. Jerak eta Goiurik. Iturriagak bildu, Zabaletak txokoan utzi. Baita Orbegozok ere. Goiurik atzera, sotamanoz ongi Jerak moztu hor pilotaren egaldia. Irrista egin du hor, Zabalak, Zabalera, Iturriagak ederki bildu du Goiurik. Oianak jodu azkenean aire ezeztu bat ere baliatu. Utzi ezaieketen aukera hori Zabalak, oraingoan atzera. Eta biak pasaditu buruz gain, elkarren gandik oso gertu ziren lau pilotariak eta atzean zentzuloa beste inon ez baitzezaketen aurkitu eta atzera pilotaka da bideratuta tantoa lortu dute Goiurik eta Iratik besobiak gorantz altxata ikusi dugu amorrazioz tantoa zer nola ospatu duen eta berriz ere atxeden setera etorri dira lau pilotariak tanto mugitua izan da eta aurrean ibili dira laurak ere jostari pilotarekin zerrekin etzekitela azkenean atzean aurkariek zabaldu dieten zuloa ederki aprobetxatu du Irati Zabalak. Bai, hori da, askotan hor aurrian pilotak motzak erabiliz nahasten gara, tarteka horri ibiltzen gara, dejadak botaz bat bestiari, eta horri Iratik ederki asmatu du, atzean zuloa zela, pilotaka da indartxu bat botariz, eta bueno, urdinak ez dire elkarru lertu pilota horren bila joateko, baina bueno, ederki asmatu du oraingoan Iratik. Eta lehen gorriek birritan egin dutena, lehen da bizikoz egin dute orain, Jerak eta Oianak etenaldia eskatu eta gorriak elkarren gainera etortzen ari zaizkiela barrundaturik, partida geratu, eten eta posiblea badute gorrien boladatxoari segibarik ematen ez saiatu, baina hori gerta ez dadin saiatu behar dute orain Goiurik eta Iratik eta hor ikusten dut Jera tako pixka bat gehiago jarrita eta orain mukiak kenduko ditu, zintza egingo ditu mukiak eta gauza batzuk direla eta besteak direla etenaldia luze joaten ari da eta pilota ez dio bueltatu oraingoz Oianak Goiuriri badator atxeden setetik altxata kantxara Jera Iturriaga, jokatu da 5 eta erdi inguru horretan, atzera xamarretik aurrera dator Leitzarra,
Leitzar bata eta bestea sake ateratzera. Besteak baino laburrago, baina abiadura eta indar berean aterea hau ere 14. Gorrientzat, 14 eta 17 markagailuan eramatea ezinezkoa zen, abiadura handian baitzi joan sakea. Bai, sake biziak ateratzen ari da oraingo Juri ezker pareta hori bilatuz eta hortik zaila da pilotak bueltatzea indar handi hartzen duelako. Baina, bueno, oian oraingoan moldatu da eta ikusiko dugu tantu honek nola segitzen duen antzinera. Sake hau ere gaiztoa izan da, baina Irantzuk esan duen bezala moldatu da jasotzeko oiana eta tantoak jokoan jarraitzen du. Zabaleta gatzera, lauterditik Orbegozo. Zabalera, arkeskuan nahi bezala gozatu gabe eta gero hor urrundik tantoa bukatzen saiatu da Goiuri Zabaleta eta Txapazbira joan zaio oso urrundik egin du jokaldia eta behar bada tartea zen hor gakoa eta hain urrundik gainean izatea zaila zen, ongi botatzen ditu horrelako mozketak, baina hau ez zaio behar bezala atera, behar eta nahi bezala ez zaio atera hau. Hori da, ez berak, bueno, olako jokaldiak ederki botatzen badaki eta konfiantza horrekin bota du. Baina, bueno, orain ikusita partiduan atzetik doaztela eta alde pixko bat badagola, igual pixko bat hobeki aukeratu beharko ditu pilotak, denak erasoan hasi aintzin, pixko bat pilota ezker paretara bideratu, lan pixko bat egin eta gero bere jokaldi horiek baliatzeko. Beste era batera hasi beharko dira partida irakurtzen Goiuri eta Irati, elkarri animoak eman, benga, eta lanean jarraitu beharra daukate orain lau pilotariek, beste 15 bat jokoan, txokoan Jerak, Goiurik altxa, Ormabikoa Iturriak, nahi beste zabaleratu gabe, Goiurik bildu, txokoan Barrena Luze jarri, Orbegozok eta eskuan kateatu zaion pilota hori, kontrakantxara joan da, 19 eta 14, Urdinak 22, gero eta gertuago. Bai, hori da, Urdinak 22 hortara hurbiltzen ari dira. Eta, bueno, tantu hontan ikusi dugu pixkote Leitzarrek paperak aldatuak, ez? Iera erasoan eta Goiuri defentsalan aitzona eginez. Eta pena da, Iratiri hor sobera zabaletatu zaiola pilota hori. Esango nuke gainera pilota eskuan kateatu egin zaiola eta horrek ere behar baino gehiago zabaleratzea eragingo zion pilotak da horri, beste 15 da jokoan, bizi moztu Jerak txoko erabiz, horrengoan zabaldu, ezin altxa. Goiuri Zabaletak, 20 eta 14, eta tanto bi besterik ez dute behar. Jerak eta Oianak, txapelketa honen 3. puntua eta garaipena eurenak izan daitezen, 20 eta 14. Bai, eta azken tanto hauetan Iera ere bizi piloa ibili ezari da, ez? Xokoak bilatuz eta ederki atera zaizkio. Orain bi tanto bakarrik falta dituzte eta, bueno, zaila dire lanak horrientzat, baina inoiz ez dago deus esan da. Inoiz ez dago ez erabakita, beste sake gaizto bat, Iratik bueltatzerik izan ez duena, 20 bat eta 14 amorrazioz jo du hor ezkerparetan itxatxita dagoen publizitate txarteletako bat, gizaseme profesionaletan orain bi aste Peio Etxeberriari zer gertatu zitzaion ikusita, minik hartu ez izana espero dugu. 20 bat eta 14 hausi izango da, Jerak aterako duen azken sakea. Besteak baino laburrago jarri, Goiurik bueltatu, Jerak aukerako pilota jaitsi, Goiurik zabaldu nahi, baina txapara iban zaio, 22 eta 14, pilota moztuta bukatu du tantoa, partida, eta lortu dute puntua, tantoa eta partida bukatu ditu Jerak. Pilota moztuta, eta jokaldi horri esker 22. iristea lortuta, txapelketa honen 3. puntua, Iturriaga Orbegozo bikotearentzat, behar bada ez da, Goiuriren eta Iratiren egunik onena izan gaurkoan. Bueno, nik partidu oso bat ikusi dut, ez? Erasokorri bili dira eta erasoietan bai, utxu batzuk gertatu dira, txapaiotze batzuk. Bueno, sendo ikusi ditut bi bikotiak ere atzean, eta aurrean eraso eginez errandugu defentsarako lanak bazirela, frontoi honetan bizi-bizia den honetan, eta ikusi da erasoan bizi zebilenak, tantu gehienak lortu dituztela.
22 eta 14ko diferentzia egonda markagailuan, baina horren nuke pilotariak maila ederra eman dutela, gauza politak ikusi ditugula, eta disfrutatzeko partida bat izan dela. Partida polita izan da, jostari ibili dira lau pilotariak eta maila polita erakutsita. Txapelketa honen 3. puntua lortu dute Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok. Sailkapen buru beraz beraiek jarriko dira 3 punturekin, birekin jarraituko dute Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, Banarekin Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik eta Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok, eta punturik gabe oraingoz partida bi jokatuta, Barrokal eta Agirre eta Etxekolonea eta Mendiburu. Bina partida jokatu dituzte bikote guztiek, Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak eta Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok izan ezik, hauek gaur lortu baitute lehendabiziko 15. Hauek gaur jokatu baitute 3. puntua. 3. partida eta 3. puntua lortuta joango dira etxera. Iturriaga eta Orbegozo atxeden seta tontzen ibili dira orain gutxi arte, eta atxeden set horretan kokatuak direnez, dagoeneko Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo haiengan agerturatuko naiz hemendik oso denbora tarte laburrera, eta berehala emango diegu hasiera bi bikotei egingo dizkiegun elkarrizketei. Mikrofonoak eta atzera pasa ditugu eta has gaitezen beraz elkarrizketekin. Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo garaie. Zorionak neskak, gaurkoan lidertza zegoen jokoan, zuek lortu duzue lidertza hori eta txapelketa honetako 3. puntua. Bai, ala da ez, egia esan puntu lortuta pozik, nik uste sufritza tokatu zailula, nik Oiana oso ongi ikusten nuen atzetik, ni erdi artere hortxo, baina gero xoat ustu naiz ez, egun pare bat nahiko txarra damazkit eta auspo gabe larri nintzen. Eta auspo gabe ibili bazara ere, orain ere ikusten zaitugu, auspoa erabat berrituta ez zaudela, partida gogorra izan den seinale? Bai, gogorra baino gehiago nik uste hori ez, azkenen arna sartzeko arazoakin eta horrek eragin iten dula ez, baina zorionez Oianak partidu hau nindo, ni defensan ikuste ongi bilen naizela, erasoan igual gehiago kostatu zait, baina oso pilotaleku azkarra da ez, asko ateatzen da azpitik, atakatzen zunak, egin darramaten zionak bentajazun eta gaur horta joan ez, asko ematea Irati bilatu du gehien bat, eta nik uste lortu dula eta ongi atea zaila ez. Aurreko kuadroetan jostari bizarete bai Goiuru eta baita zu ere, sakez min handia egin diezu aurkariei, Irati askotan bilatu duzu eta zulo aurkitu duzu Iratiren bitartez. Bai, sakez ikuste biek ez, sake hartzen ginunen biek mina egiten ginula, hor tarte baten Goiurik pelota aldatu eta mina egin do, baki uberak sakez mina egiten dola, baina aprobetxatu beharra dago aldenen kontra tokatzen denen iteko eta asmatu du. Partidaren une askotan gainera, defentsatik erasora pasazarete, denbora luze xamarrean ibili behar izan duzuelako erabat, defentsa lanean murgilduta. Bai, baina nik uste hortan asmatu dula ez, biek oso defensa honen ibili gala eta beraiei tartek bilatzeat kostaintzaioa eta geixio ajustatu behar hortan Goiurire txapara joan zaizkio eta gure alder hori die ez. Eta tantotxo batzu bukatu dituzu, beharra da ez zuk nahi bezain beste, baina moztu eta lausak ez diru eta dejada Zibaretaz eta Zabalera bana egin dituzu. Bai, nik uste datu honak diela ez, azkenen beti gehiago nahi izatezo, sentsazioak igual ez ziren hain honak, nahiko betea sentitu nahi zelako, baina orokorren pozik ez. Eta Oiana zuri dagokizunez, atzean luze ibili duzu pilota, nekatu gabe pilotak eraman ibili zara denbora luze xamarrean, eta horrek emango zizuen garaipena noski, bikote gitza, sendotasun handia erakutsi baituzu gaurkoan kantxan. Bai, egia esan, nahiko ondo sartzen ziaten eskun, eta gaur askotan lortzen zetena baztertzie lortu dut eta horrekin gustua. Zabalera tanto bat, luze jota eta atzean ere beste bi, sendotasuna erakutsita, pilota bakarra galduta, zenbaki politak dira horiek atzelariak, tanto asko bukatzen ez dituela kontuan hartuta. Bai, hori da, hasiera ez dut ondo eman kale batekin, baina, gehiago partidun nahiko ondo sartu naizela iruditzen zait, eta hoxe, aldetan eutxiot, defensan nahiko ondo hilin naiz, eta gero, askotan, hoxe, defentsan bakarri ez doitei, baina kontra joai inazi jo eta ajustautako, kale egitea eroizaizke batzuk, eta guk geroen segitu dugu, bukaera arte eta gustua horrekin. Partida gogorra izango zela bagenekien ez, txapelketan 3. puntua lortu duzue, pozik, pentsatzen dut 3-3 irabazita. Bai, oso pozik ez, 3 puntu eskuratzea luzea da, 12 jokatu garra die, goendik 3 bakarrik dauzkeu, baina lasaitasun pixkoare ematen do ez, margen gehiago eukiko beste partidutan.
luzea izan arren, eta bueno, nik uste hasiera ona eman diula eta segitu beharra daola lan. Ederki, eskerrik asko neskak eta ja da hurrengo partidara begira. Egongo zaretenez, hurrengo partidan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko zuri unai. Eta garaien hitzak entzun eta gero bertara ekarri dituzte jada Irati eta Goiuri, mikrofonoak elastikoan bertan jarri eta badatoz elkarrizketa postura, Zabaleta eta Zabala. Neskak partida gogorra izango zela bagenekien, Goiuri, zeu jerarekin tikitaka bizian ibili zara aurreko kuadroetan tanto bukatzen saiatuz, gaur behar bada txapa gehiegi jota joango zara etxera, ezta? Bai, bueno, hasieran kosta zaiu sartzea partidun. Ni behintzat zaie, bueno, enun paretara biltzen pelota. Eta, bueno, defenditzeko zaie itezen, azkar ateatzen zen lurretik. Eta, bueno, beraiek eharki hasi die hasieran, gero pilota berri atea du, eta hor sakekin eta mine indu, eta, bueno, bukaeran beraien tantoak intxue, guk galdu utxu ere bai batzuk, eta, bueno, beraiek aiatu jo eta bide. Zenbait unetan gainera, defentsa lanean ibili behar izan dira haiek eta erasora pasa dira zuek, tanto guztian zehar nagusitasuna erakutsi eta gero. Bai, ez, esan duten bezala zaila zen oso zehatzeko, defenditzeko. Eta, bueno, pilotak batekin, atagatzetik defenditza pasatzen zinen. Hemen ez zen ondo oso paritzeko, eta, bueno, eraiek partidu boro bilein due, eta, bueno, mezita irazi. Bikoteen aurkaria izan da atzelariei jokoa bideratzea aurrelariak sarretzitezen lanean eta ikusi dugu Jerak eta Oianak zuk argatzea izan dutela helburu, Irati. Bai, hoi da, ez, azkenen esan du nago Jorik, hasieratiken behaiek dominatzen hasi die, ni bintzat, nerviozien oztakit, baino frontoien ez nintzen oso ondo kolokatzen, da orduan, hor zulo bastante indigue hasieran, geho, Goiok esan duna, pelota aldatuta guk mina egin dugu, eta hor pixkat urbiltzea lortu dugu. Gainera, kezkatu txamarre gontzara Itoginek eta Euriak barrura sartuta jokatzen utziko ote zizueten, eragozpenik sortu aldiztu horrek. Ez, egia esan da, atertu dunen, Itoginak baita sekatu jela ematen zuen, hor bintzat ez da unabaritu partiduntzako jokatzeko garaien, eta, bueno, alde hortatik emintzat kejaik ez. Eta ja da laster, hurrengo partidara begira, jarriko zaretela pentsatzen dut, ez dago Juri? Bai, guain hau aztut, pixkoat ikusi ez, zertan faiatu duen, eta ja hurrengoa, txapelketa hau luzea da, eta edo zer pasa itxeke. Baina, datorren astean partidarik ez duzuela aintzat hartuta, zeuk beste partida bat izango duzu miran, hilaren 19an Elgoibarren jokatuko duzun lautardiko torneoaren finala, hain zuzen ere. Hoi da, atzo euki ginen semifinala, eta partidu gor baten ondoren finalea sailkatu nintzen, eta zeitegun finalen. Zorte hon beraz, finalerako eta hurrengo partidan ikusiko dugu elkarneskak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hau esek beraz, lau protagonisten adierazpenak eta emankizunari bukaera eman aurretik, aipa dezagun egutegian zein dugun hurrengo hitzordua. Datorren astean bi jaialdi izatekoak ziren, baina larun bateko oraindik erabat lotu gabe dago. Eta ez dakigu larun batean jaialdirik izango den, igandean ordea bai, gaur 8 Zunbillako udal pilotalekuan izango da jaialdia, goizeko 11:00 hasiko da bertan pilota jaialdia, eta lehendabiziko partidan promozio mailan ariko dira Nagore Galeano eta Alejandra Perez, Aizane Ibarrolaren eta Naia Bertiz Zunbildarraren aurka, eta bigarren partida maila nagusiari dagokion txapelketakoa izango da, eta bertan Nargoa Etxekolonia eta Ane Mendiburu ariko dira Eneritz Zarrietaren eta Maite Mugigaren aurka. Jaialdia alere ez, eta horretara bakarrik mugatuko goizeko 10:00 11:30 ingurura arte, Ados pilota eskolaren neskak izango ditugulako, hainbat partida jokatzen, jaialdiaren azken bi partidak iritsi bitartean. Besterik ez beraz, pilotazaleo gauzi izan da gaurko honetan Lizartzako Aztinondo pilotalekuan jokatu den txapelketa nagusiko partidak eman duen guztia, geuk honetan txauziko dugu emanaldia eta datorren astean, larun batean ezpada igandean izango dugu berriz Zunbillatik zuzenean, elkarren berri, ordurate, izan ongi, eguerdion, Lizartzatik.